errekako harri bat da. Eta guztien artean ezagunena. Errealitatetik kanpo dagoen zerbait. Sentimentu indartsuak berez gainezka egitea da poesia. Ikusi ahal izan duzuen bezala, indikatiboan bi aditz laguntzaile ditugu, izan eta edun. Lehenengoa, izan, nor motakoa da, eta bigarrena, edun, nork motakoa. Izan, etorri naiz. Edun, ukitu dut. Bestalde, hiru aldi bereiziko ditugu indikatiboan. Oraina, iragana, eta alegiazkoa. Oraina, etorri naiz, ukitu dut. Iragana, etorri nintzen, ukitu nuen. Alegiazkoa, etorri banintz, ukitu banu. Uf, nekatuta nago, Iane. Burua kontzeptuz beterik daukat. Bai, ni ere lertzeko zoria nago. Zer ari zara ikasten? Inflazioaren kapituluaren naiz irakurtzen. Inflazioarena? Zu bai ausarta. Nik beldurra diot, bihar irakurriko dut. Eta zuk zer irakurri duzu? Burtsaren kapitulua irakurri dut. Eta buruan suziriak dauzkat. Bai, burtsaren kapitulua oso zaila da ulertzeko. Gauza bat egingo dugu, Iane. Bihar, zuk niri inflazioaren kapitulua azalduko didazu. Eta nik zuri burtsarena. Ados? Ados.